di laurea. Aurten nik usteot Imanol Daniela orgoitzik eleban nahiela homenajeik, eleban nahiela homenajeik, ez dutela nahi homenajeik, ba bai, aurten kafletara gartu zapato urdine, behar homenez, eta azarratu astu, normala da modure, baina bueno, txiko txau ez da, bai ez da, gainea aurten bestak hau ise, zer ospatu, jainik ez da, kontziortek ez da, musikaik ez da, osea, urte da modure, hogei garena, baina jaxe aurrea du, beraz, dano batea, eh? Ia Manuel! Panda! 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 Txistuna isai, abaia, arpana hore, egaia, amazortzi lagun igaixan, otarruko, igelitzaneko esenak, eta estirantzari laguntziaz, txaloa, txaloa, abetuzta, itakartzi igaixan, batoz! Yeah.